Harreman denda, orain dela 22 urte Arrasateko Hipereroskin ireki zuen denda. Eta, azkenengo 6 urtetan bolontes talde bat ibili gara lanean Bailarara zabaltzeko eta bidezko merkataritzako produktuak bere normalizazio bidea jarraitzeko. Bidezko merkataritza orain dela 50 bat urte sortu zen. Ongizatea sustatu du mundu osoan zehar. Afrika, Hego Amerika eta Asiako nekazaria bidezko merkataritzari esker bizi dira, euren herrian garapenari lagunduz. Harreman denda Arrasateko Hipereroskin dau, hemen dauzko bidezko merkataritzako produktuak. Produktu hauei esker milaka familia duintasunez bizi die, horregatik oso garrantzitsua da kate hau ezagutza. Zuek kate honen parte zarete eta maiatzetik aurrera berriro zabalduko dugunez, zuen zain egongo gara. Mila esker. Ezin dugu orain arte egindako lan guztia alperri galdu. Espero duguna eta eskatzen duguna da kontsumitzaile bezala daukagun boterea erabiltzea proiektu hau eta filosofia hau mantentzeko.